Bizkaia aretoan gaude, eta hemen datorren astean zer gertatuko da? Ba, jardunaldi batzuk egongo dira, desgaitasunetik inklusiora, irailaren 26an eta 27an. Hementxe, Berton. Bai, UPV-ren Abando Ibarrako paraninfoan, zer gai jorratuko dira jardunaldi horietan? Bueno, ba, aukera bat eukiko dugu hausnartzeko, orain arteko ibilbidea, azkenengoko 30 urteko ibilbidea, eta batez ere hemendik aurrerako erronkak eta zailtasunak eta bebai daukaguzen aukerak ondo egiteko. Hezkuntza kalitatezkoa guztiontzako izan behar da. Eta hori egingo dugu eztabaidatu eta hausnartu. Nori interesatuko zaio etortzea? Eskoletako irakasleei batez ere eta horrekin batera profesional guztiei, inklusioaren inguruan dauden profesional guztiei alde batetik. Eta bestetik, ba, familiei eta giza eragileei, elkarteei eta bonodanak zauzie konbidatuta. Datorren astelen 26, astearte 27. Gainera zuen partaidetza pentsatzen dugu ezinbestiko aldala, ze guztion artean egiteko lan bat izango da, eta guztien eritziak nahi dugu jaso. Hementxe itxaroten zaituztegu, Bizkaia aretoan, desgaitasunetik inklusiora jardunaldietan. Animatu eta etor zaitzesten. Erdugu gaz. Venga.